Egunon, hemen gaude Amurrion, Orbea Gravel Aiaraldea lehenengo edizioa parte hartzeko prest. Gaur goizean egingo ditugu kilometro batzuk Aiaraldetik, helburua da ingurun hau ezagutaraztea, kirola egitea eta ondo pasatzea. Jende pilo etorri da inguru guztietatik, guztira gara 600 partaide, denok gogogo handiekin zen eta lehenengo aldia da, eta ondo pasatzeko gogoekin ere.